Laborarien protesta biriatun bertan ordainlekuan iparraldeko eta hegoaldeko traktoreak batu dira merkantzien zirkulazioa eragotziz. Arratsaldeon ikusentzuleok, egoera konplikatua zaila oso gaurkoan errepideetan, printzipiozo 24 orduz egonen dira bertan laborariak, jarraian eskainiko dizkizuegu xehetasun guztiak, baina badugu besterik, Ziburura joanen gara, liburu eta diskoa azoka ospatu baita eta euskara orain lelopean egin diren protestak ere protagonista gure gaurko saioan. Asteragoaz! Laborarien protesta biriatuko mugan bertan batu dira iparraldeko eta hegoaldeko traktoreak merkantzien zirkulazioa eragotziz. Iparraldean hitzordua Beskoitzen goizeko 8:00 eman dute, eta elkarrekin iritsi dira autobidetik biriatura. Hainbeste gauza egan, eta gero azkenean deus ez. Begira, egantzen berriz ere, espalimazen aldaketarik berriz ere blokatuko zela, eta berriz ere blokatu da. Orduan, beti leku berdinean, patinaka. Nekazaritza, abeltzaintzaren etorkizuna konsumidoretan dago. Hori, kontsumitzaileok ulertzen badugu eta ulertzen badute bermea hor dagoela, hori bultzatzen, orain dagoen desoreka itzela hor, erailtzaile honekin bukatu alde du. Kaosa errepideetan egun osoan zehar izan ere, Biarritzetik hasi eta Biriaturaino dauden A63 autobideko 4, 3, 2 eta 1 irteerak itxita egon dira ibilgailu guztientzat, iparraldetik hegoaldera norantzkoan autobidea hartzea ekiriteko. Deitzaileen arabera, nahita antolatu dituzte protesta hauek asteuntan Europako Parlamenturako hauteskundeak egingo direlako, izan ere, Europako arauak moldatzea dute helburu nekazariek. Besteak beste, importazioko produktuen gaineko kontrol handiagoa izatea, bertako produkzioi lehentasuna ematea, eta elikagaiak ekoizteko zergak murriztea lortu nahi dute mobilizazio hauekin. Hortangila, kilometro zero aipatzen delarik, gaur egun, errealitatea hori da. Zelanda berritik etortzen da biloz bat, pagatuko duzu merkeago, onduko itxaldeko baino. Oinarrizko lehenengo sektoreak ez badira bizitzen, ja ez da bizitzerik. Horrekin bukatzen da historia. Faire le mouvement sur toute la chaîne des Pyrénées, du Perthus aux Pyrénées centrales et jusqu'ici à Biriatu. Hemen gaude eta guan nahi duguna da udara hontan jarraitu, negoziatzen, jarraitu gauzak adosten, legeak eta normak eta gauzaiek aldatzen diren, eta urrian ikusiko dugu zer gertatzen dut. Protesta ofizialki goizeko 10:00 hasi da eta 24 ordu iraungo ditu astearteko 10:00 arte. Gogorarazi behar da urte hastapenean hemen jada laborariek A64 autobidea astebetez blokeatu zutela protesta gisa. Prefekturatik baina, oraingo hontan gehienez 24 ordu egoteko baimena eman diete. Ikusi beharko da beraz, bihar, ze erabaki hartzen duten laborariek. Tindu homofoboak egin dituzte atarratzen asteburuan, Prefosta elkarteak sare sozialetan salatu duenez. PD izkiak idatzi dituzte, frantsesez gehiak iraintzeko erabiltzen den hitza trinketeko ostatuko leio guztietan. Prefosta elkarte kulturalak du tokia kudeatzen, eta bertan ospatu izan dira adibidez LGBTIQ+ kolektiboaren aldeko bekaturos egunak, azkena joan den apirilean. Eras homofoboa gaitzesteko, elkarretaratzea deitu dute arratsaldeko 7:00 trinketeko ostatuan bertan, salaketa jartzea edo ez ere erabakiko dute. Gogoratuko dugu halaber, ez dela mota honetako ekintza bakarra izan azken aldian. Nafarroaren egunean ere, LGBT mugimenduaren bandera moztu egin zutela salatu zuen Basaizea elkarteak. Euskararen aldeko mobilizazioak egin dituzte iparraldeko duzena bat herritan asteburuan gure hizkuntzak bizi daitezen kolektiboak deituta. Euskararen aurkako erasoak salatzeko, Euskara orain lemapean Frantziako Konstituzioko 2. artikulua
aldatzea eskatzeko. Urte hauetan, toki mailan deliberuak hartzen diarik Euskara bezalako hizkuntza garatzeko, sistematikoki frantses estatuak horien kontra egiten du, prefeten bidez, eta maiz edo antxu beti antzinatzen duten argudioa da frantses konstituzioaren bigarren artikulua erraiten duena errepublikaren hizkuntza frantsesa dela. Aintzinamendu gehiago izan ditzagun, gaur egun hori dugu freno handi bat, eta hori da aldatu nahi duguna. Hezkuntzan ere egunerokotasunean euskararen aurkako joerak etengabeak direla salatu dute. Kontseiluei eta beren hizkuntza baliatzea debekatuz, bai ere erakaskuntzan, azterketen inguruan eta ditugun eraso guzi horiek hau batez salatu nahi ginituen. Horregatik, egun bat elgarretatzen ditugu, Frantziako eskualde guzietan, egun berean, erakusteko ez giela isolatuak, baina bai, gehiengo bat badela gure hizkuntzen alde, gure hizkuntzen garapenaren alde, eta babes juridiko hori beharrezkoa duguna, garaia dela lor dezagun. Basoa frantsesez egin behar izatea, euskararen erakunde publikoaren aurrekontua izoztua egotea eta euskalgintza prekarietatean bizi irautera kondenatua dela ere salatu dute. Azken garaian mobilizazioak egin ditugu, manifestaldiak egin dira, azterketak eta euskarazek segitzen du bere mobilizazioak egiten, korrika izan dugu eta horre ere euskararen egoera argi eta garbi utzi dugu nolakoa zen, eta horren ondoan baliabide eskasak ditugu, eta horre desoreka hori hizkuntza politika publiko bat ezin da aintzinera eraman baliabiderik ere ez baldin bada. Alsazian, Bretainian, Okzitanian, Katalunian eta Kortsikan ere bildu dira. Ziburuko 5. Euskal Liburu eta Disko Azoka ospatu dute asteburuntan. Dagoeneko ezinbesteko hitzordu bilakatu den topaketa euskal sortzaileentzat, euskara hutseko lanekin. Arnaz gune edo arnaz une eta gune bat eskaintzea, laburra balin bada ere egun batekoa, baina hemen biltzea euskaraz bizi nahi dutenak eta hori erakustea ere euskaraz egiten den guzia, ze erritikia gira, baina bizikin dinamikoa. Euskarari benetako tokia, behar duen tokia ematen zaion azoka da. Beraz, guretako bai. Ez dugu utxeginen Ziburuko azoka, hori xeur. Euskarazko kulturari hola arnaz gune bat emata eskertzen da. Eta Ziburu hasi da, juniak ere egiten du azoka. Eskertzen da hola egi batzuek pausoa egitea Euskarari bere leku emateko plazan. 51 argitaletxe eta disketxe presente, urte honetan argia ikusi duten 119 liburu eta disko berrirekin besteak beste. Eremua handitu dute gainera, plaza inguru oso hartu du aurten azokak 5 gunerekin. Aurkezpenak, kontzertuak, aurrentzako ipuinak eta tailerrak ere izan dira. Eta Daniel Landart idazle eta antzerkigilari omenaldia egin zaio. Dena zordiet euskara eta euskal herria bere osotasunean ezak maitarazi didaten resunean. 17 urterekin hasi zen euskaraz idazten eta 15 antzerki obra idatzi ditu, 11 liburu argitaratu eta baita 30 bat kanturako hitzak ondu ere. Elkar argitaletxearen sortzaileetako bat ere izan zen 1972an. Bere ibilbidean ezinbestekoak izan diren pertsonak ere errepasatu ditu, besteak beste, Jan Iriarturruti, Marcel Etxandi, Xabier Elosegi, Jean-Louis Daban, Pierre Eslartzabal, Teles Foro Montzon eta bar luze bat. Irakurketaren garrantzia zohartarazi du eta euskaraz ere eskaintza zabala dagoela nabarmendu du. Ziburuko azoka isla. Parada eta aukera biziki ona da euskal liburura hurbiltzeko edo diskora eskutan hartu, begiratu, pausatu, beste bat hartu bahala. Eta argitaletzen aldetik arrakasta handia du, ze aurten 40 dira, uste guztiz gehiago, eta beren balorazioan aipatzen dutena da, hemen saldu egiten dela. Euskara ala ezkara lelopean antolatu dute aurtengo azoka. Eskaintza anitza, dinamika piztu da eta sugarra bizirik iritsi da plazara antolatzaileen hitzetan. Azoka ontzen, gorpuzten eta eskaintza zabalduz eta kalitatea hobetu joan da, 5. edizioa ere arrakastatsua izan da. Ikusentzuleok Pelas taldeak eskainitako kontzertuarekin amaituko dugu gaurko saioa.
Plazer baduzue bihar arte.